Ustezko hiltzailea Jamil Txaguan da. Magrebiar jatorriko gaztea. Hildakoa ohean aurkitu zuten. Helbarria zen, atrofia muskular progresiboagatik, beraz ezin izan zuen inolaz ere defenditu. Da mututa zaude? Memoria puta galdu dut. Ez dut gogoratzen zetaz da mutu biharko nintzen. Bortitza. Isildu zeu! Samurra. Egia. Beldurra. Lagundu! Lagundu! Prejuizioak. Moro hiltzaile bat zara. Tristura. Goza. Martxan elbarritu bat plantxan! Sinismenak. Nekea. Etxipena. Nik ez dut jarraitu nahi. Maitasuna. Gorrotua. Argia. Bihar arte, Jamil. Bihar arte! Iluntasuna. Gogoratu, egin behar duzu. Justizia. Entzun nahi ez duzuna, hotxa naiz. Behin eta berriro jukatzen dizuna. Zergaitik! Isildu! Esperantza. En nau da mututa! Zergaitik, Jamil! Gerra erasoa izan zen. Helburu militarrik gabekoa. Zibilen kontrakoa. Gogoratu berriro gertatu ez dadin.